Dokumentalarena etorri da iaia modu naturalean, ezta? Ja jaialdia abiatu genuenean, beti garbi izan genuen, musika bakarrik etzela, tolo folk, musikaz gain beti eduki behar genuela beste nolabaiteko elementu, ez dakit, pedagogiko bat, edo bestela nolabaiteko, edo trebakuntza bat, taller bat, eta aurten Kontxi Irizarri eskerretorri zaigu hau, Kontxi Irizar Alan Griffinen alargunak proposatu zigun, bazuela dokumental honen berri, eta ea nola ikusten genuen. Eta pixka bat hortik etorri zen, Fernando Larrukerten 1978 urteko Euskal Herri musika dokumentala, eta non eta hor agertzen dira euskal kulturako izen potente pila bat bata bestearen atzetik, ezta? Adibidez Juan Mari Beltrán, adibidez Maurizia Aldaiturriaga, adibidez Michel Bedaxagar, edo Lazkao Txiki, Lopategi, Hartzean Nahiak, Txomin Artola gazte bat, eta beste asko. Neurrira egindako kontzertu bat da, beti saiatu izan gehaku igandeko kontzertu hau, ezta? Igandeko emanaldi berezi hau, Euskal Herriko musika sartzen bertan, Euskal Herrirako gordetako txokoa izaten da, eta, jaialdiaren 5 edizio hauetan bai saiatu izan gehala, baitare, proposamen nolabaiteko berezia ateratzen horretarako, eta hortako, artista ezberdinekin eta hitzeginaz eta proposamen berezioi ateatzeko. Kasu honetan, aipatu, Erramunen izena ere hor geneukala bueltaka aspaldidanikan, eta hori berarekin harremanetan jarri ginen, berai hasiera batean luzatu genion proposamena gustatu zitzaion, eta hor aipatu geroia Michel Duko, hasierako ediziotikan jaialdiaren laguna izan da Michel Duko, izan dela zubilana eginduna, zubilana egindun figura. Hortaz, gu garbi geneukan, pixkat, iparraldeko musika ekarri nahi gendula, eta gero, hori nahi gendula, hemen bertako musikariekin ere uztartu. Eta hor, etorri zitzaizkigun izenak, Garazi Esnaola, Oreka Teixa jaialdiaren lehenengo edizioan presente izan gendun taldea, Michel Duko ere bertan aritzen da jotzen, eta beraz, Michel Dukoren loturarekin, hor emanaldia nolabaiteko emanaldiari forma eta biribiltzeko, Oreka Teixaren presentzia, eta hortaz, artista bakoitzak bere aletxoa jarriko du, kontzertu iruditzen zaigu ahaztezina izango den bat, borobiltzeko, Berdura plazan.